lehenengo horita eguazitxe batea, gauzak utzi, han bazkaldu, Iruña jun, da hango geha ostiral artean. Iruñara goaz, festa handia botako dugu, hauek edatea, ni ondo pasatzea bakarrik. Gau pasa, zezenak ikusi eta gero ja etxea. Ez dakigu zortan dugun autobusak, pues iritsi autobus geltokira eta bando toke. Eta jo ginen, Iruñara, kaina batzuk hartu genitun, gero afaldu, intro egin eta gauztia juegan. Gaur gueta, behatzi teletan batu zen. Horretik egon geha ikusten zezen plazan nola sartu dian korrikan eta ja, lotan. Ez dugu lehegi guzea. Bakillak ditugu, eta kriston ondo pasagu.